Bizkaiko konserbetan konbenioa orain. Estatu lehenago entzu pasan hastien Bermioko konserbera guztietan, eta horrein gauzamen Ondarrun eta Lera Arribeko inguru guztietan, jente izakitzeko zelan gauzen. Gauze urtarrietik ona hitzarmen honegaz, hori ez du lortu ezebez, pasan hitzarmena 8 urte egon gara sinatuteko, eta, bueno, ordu momentuko lortu duna izen zen bakarrik ez galtzi deretzorik, bai ez aurreratutik ezebez. Baina momentu bat beste pauso bat emoteko, eta patronala dau, kieto parau bertan. Etzidaku horrengo kue, eta espadakarri ez euser gure soldatak hobetzeko eta gure egoeri mejorateko, segidun bigara, eta amairun daku pentsata juti zebekera. Eta handik aurrera, tokatu nara. Eta gehienak emakume gara, eta horrela antzanek esan dagoenez, da sektore bat total prekarizeta, gehienak emakume gara, eta sobre todo soldatak guretzako oso garrantzitsuak dira. Eta patronala dino, aurre okometaduna, bezin jabila mongeza, pentsaten du baietz, total dako enpresak diru asko irabazten dauinak, eta sasoie daue purtsu eta euren langilekaz errepartiteko. Ia sasoie daue zozer andrari, euren andrari, euren beti izaten daue, geure andra, ikusti dakuela euren andratizela, euren langiletizela. Euren langilek emi dauena da apurtsu etxabon. Salu laboralen eta danatan, sektore guztizetan. Guk eskatuten duna da ez da bakarri soldata, da apurtsu mutuan abe bai. Mutua bebai gudula ez ezati dakuela bakarrik kontrolatzeko personak, mazke apurtxuete lagunduteko eta persona modura ikusti dakuela. Ez negozio modu. Gero kontratazioek ere bai. Hori oso garrantzitsua pentsatzen dudala, eta kontratazioek ez askotan egun baterako, bai horretin jotzu ez da dure, egun beta. Hori horretin ez da prekarizazioa, gure txako pentsatzen du bai. Eta gutu hori, soldata duina, gero biherra gazetzeko bizi. Ez du gure egon gizoran pentsure, ez zero baten pentsure, zinon pentsure. Eta gure biherra da, gogorra, oso gogorra, eta euren gero dauz, arro, lepo guztietan, euren produktuk erakusten, euren trajikaz guapo dantzitze, eta hori dana da gero lepuen. Gero biherrak ez dago egin, euren dauz, aberaztuten, eta aberatza du ez. Aurrera sortzi urtean gani zen, izi, orain gutan ezin gara egon beste sortzi urte. Eureko berrok eta bakarrik.